Zalantzari gabe, poema gintza idealista da Lizardirena. Materia eta espiritua banatzen dituen munduan sinisten duena. Espirituan dagoela benetako errealitatea uste du Lizardik. Poesia mota horrek arteari materiaren eta espirituaren arteko bitartekotza esleitu dio. Eta aitortutakoaren arabera, artea materiatik espiritura garamatzan transpozizioa da horixe da muina eta alorren inguruan simbolismoaren ondorengo poesiaren beste ezaugarri batzuk ageri zaizkigu. Mitxelenak aspaldi esan zuen, Lizardiren poema gintza ainda pertsonala, zail egiten da haren lanean eraginik aurkitzea. Txolarre txo txolarre, Paris erdikoa. Borseko izkanbila, gizon zoro batzarra, ez zote nahikoa izutzeko, asolagabe biribila. Farolitzal baten txapel gaiurrera, etorria izuzen. Apurrosto bat jaten, batetik bestera, txapelaren muturrak harindituk gainditzen. Salto banakin begier nahiak lurrera, ez aizimakala begiraldi luzegi gabe bat horbeera. Ez alearen ordez jasotzera zala. Kafetegian bainago, astiaren jabe, zer egin berik, ez zerrez gogokoago, muina urtu gabe. Zerbait alarik ere, gogoio lasbaizik. Leioak lauso dira, eguraldiaren antzo, barrenean, giroaren arira lokuluskak egiten morroi mantal zuriak daude bazterrean. Begira beti gora berriz txolarrea. Kenyuka begiak irentsi du gerora luzatzeke alea. Eskupeko guri bat boteaz anzioak. Parisko txolarrea zerta naiz berezi nire herriko batez. Azalez soinarrea barrenez biurri kideago zaitezten Eztakik frantsesez, Kampando rezarrean, bata bezein lasai bestea da maizter, tujeri goitarrean. Egingo nuke bai, angoa lotxatu ezetz, onantz banekar. Nonaita izan minez, ostera, gizona baitxori baldarra. Hale eginez, ginez, davi jandikona. Etxezkampora, beti duk baserritarra. Labur, nire burua Parisen ikusiz, hain lotu eta arlote, otoin izun zerua, zehatz adieraziz, gizon baino, nahiago nuke txolarre.